Kaixo, ez dakit hau ondo jongo den edo ezan jongo, zen Pokemonera jolasteko asmo neukan eta ikusieteenagatik zerbitzarian horretan daude, así que ez dakit. Pero bueno, probatu nahi nun, aspaldiko parte zemen ibili nahi nun, eta jarri zen deten bezala sare sozialetan jarriten bezala, Mastodonen bereziki uste, mandetela lata horrekin. Beti interesatu zait Pokemon, osea, ez zait inoiz interesatu Pokemon, baina aldi berean beti interesatu zait, zen, bueno, askotan kontatuten bezala, kontatutela askotan, ni epileptikoa naiz. Eta ez zait inoiz osargi euki zein dan erantzun ofiziala, baina beti jakin dut epilepsia gola elektrizitatearekin nola erlazionatua. De hecho, dago pelikula bat Electricity ditzen dana. Bueno, pelikula eta liburua esango nuke? Bueno, berendo. Kontua da. Pokemonek daukala movida bat energia gai joaz, ez? Eta orduan, energia bat dago dala elektrikoa. Eta esan egin Pokemon elektrikoekin kartapilo bat eta nahi dio deitu Epileptric. Grazioso iruditzen zaitelako. Epileptric eta Miraidon X berdina dia, ¿vale? Miraidon EX eta Epileptric mazo berdina dia, oantxe bertan. Baino, osea, hau dalako kopiatu duten mazo bat, ¿vale? Baina ere helburua da pixka bat trebatzea honetan, eta momenturen batean oso fuerte dago. Hori, nire helburua trebatzea eta momenturen batean egitean erea, vale? Osea, ez izatea kopia bat, izatean erea. Igual hau jetxingo, eskiz dakit jetxi edo ez, porque, bueno, bai, jetxiko pixka bat. Olako zerbait, vale? Bueno, orduan. Bakarrik kontara daki jolasten, porque Pokemon ez dut inoiz interesatu gehiagi. Osea, beti erakarri nau pixka bat elektrikoen movida horrek eta baino Pokemon ez dakit ez erez. Eta odan ere lehengo saiakera serioa edo hortan sartzeko, Joder, eski oso baju da, musika. Igo ingoet pixka bat, a ver. Bai. Ez da gitola? Bueno, nik esko oso bajo entzuten dut, baina igual nik daukat bajo, ez dakit. Jongo gai ikusten, bale? Esaten diazue. Beiratuko dut gauza bat. Aspaldi, denbora bada, ez nahizela hemen gauzak egiten ibiltzen, eta orduan irteren kaptura eta sarreren kaptura esan nuke bioik dazkala. Oraintxe bertan, vale. Efectivamente separatuta daude, vale, perfecto. Vale. Orduan, zein da asmoa, pues, Miraidon EXen ibiltza pixka bat. Irakurrietenagatik, orain nago misioak egiten desblokeatzeko karta gehiago eta eukitzeko aukera gehiago. Nire helburua Epileptric on bat egitea, vale? Baino, pues, geroz eta karta gehiago ezagutu, eta geroz eta mazo gehiago jolasten jakin, edo karta pilo gehiago jolasten jakin, pues, hobeto. Orduan, behin hori esan da. Ingoeten beste gozoa, eske nola espaldi ez nahizen ibili, ez dakit oso ondo konfigurazioak nola azkan jarrita. Ez dakit nola aukan jarrita. Hemen, ez. Ez, hemen lau mila, bale, ados. Uste tortzala. Así que, hasiko naiz, saiatuko naiz jolasten, porque
nola, esan duten bezala, obretan daude, orduan ni faltsa deiatzen ez zu funtzionatzen. Egin behar dituten misioak, da, misioa da, beheratzen, bala, hau erresingo dut. Osea, funtzionatzen badu, erresingo dut. Eta ber. Bale, partida dago. Vale. Txin, hemen. Vale. Es que oso bajo entzuten, En fin, Vale, ez dut nahi hasi. Nahi esan diate, beti bigarna izateko. Bon, nahi esan diate, Redditek esan dit, vale? Redditek esan dit, bigarna izateko, beti. Oso hasiera txerra da. Honekin jungo naiz, ez dakitelako ondo hau jolasten, orduan honekin jungo naiz. Hau beti erabiltzen da, garrantzi gehiagin eman gabe. Bueno, eski, de hecho, uste ez daukala helbururik, zen nik ez daukat energia, energia dudana lakoa, energia urdin ez daukat, orduan. Hombre, orain engainatu iten dut, ez pentsatuko du agian, jolasten dutela urdinetara, eta ez nago jolasten urdinetara, ni pa dios. Baina eski ez daukat ezerrez, da hori problematikoa da. Zen, osea, honekin literalmente ezin dut ez derregin. Orduan, ba... Buf. Negozio txarra. Zen Pikachu EX atera zait, baina eske Pikachu EX ere ezin dut erabili, porque ez daukat energiarik 3 motatako energia eskatzen du, eta nik bakarra kat, orduan ezin dut. Eta ez dakit Pikachu botako igual. A ver, igual salvaja da, baina... Bueno. Iron Hands. Es que Latias ere oso ondo datorkit, Latias da nere favoritak mazonetan, eta ni jolastito moduan dia. Iron Hands, Latias eta Mew. Miraidonek ematen dio izena, baina bale guai, baina eski Mewren asko gustatzen zait, Mewk egiten du 3 energiarekin hautzen energia izan daitezke, besteari kopiatzen dio erasoa, orduan, bestea ona danean, super ondo dator. Vale, Iron Hands hartuko. Latias ona da, baina ez lehengo ateratzeko. Latiasek dauka funtzio bat. Hemen, bueno, nik bintzat funtzio bat ematen diot. Eta nik ematen diodan funtzio, vale? Super ondo. Vale, oso hau dator, super ondo. Oso ondo, jazta, atera ezaketa Iron Hands, perfecto. Latiasek dauka funtzio bat. Eta Latiasen funtzioa da, kentzen diola besteik kentzen diela karta kentzeko gastua. Osea, karta, orain dao, karta jokoan, Luminion da jokoan. Karta ukentzeak koste badaka dela bat, vale? Energia bat. Movida bada, porque niri gustatzen zaitazko jolastea kentzen, vale? Osea, ez egoten denbora guztian bat, egotea rotazio bat. Eta orduan, super problematikoa da. Baina, Latiasekin, nola ez daukan kosterik, egin dezakezu txanda bakoitzan jokal, osea, Pokemon ezberen bat. Eta hori hau, super guapo. Oso guapo hau. Vale. Vale, Latias hartuko dut. Eta uste toria, la funtzio bakarra mazonetan, porque nik ez daukat energia hau. Da, orduan hau da. Skyliner habilidadea. Da, interesatzen zaidana hemendik. Vale, honek dauka, hau pixkat tongoa da, Amp You Very Much, daukalako gehiago eskatzen du eta dauka indar gutxiago. Baina, kentzen dio premio bat gehiago. Osea,
Kasu honetan bi kenduko izkiot. Eta hori superrondo datorkit. Osea, hau da oso ondo. Hemen, eskizaki zergatik de repente igotzen dan pila bat, ez dut ulertzen oraindik Nambu Very Matchek nola funtzio... Osea, karta honek zergatik de repente haunditzen ditun bere zenbakiak. Bale, hau da superklabea, osea, oain aurre bentatu ingoet, eta ez diot usten ateratzen. Eta kau, binaka juten balima naiz, binaka juten balima naiz, oso denbora gutxi bakarriak zenetzeko. Eta ordu nik bitartean Zapdos hartukoet, eta jugu naiz Zapdos betetzen. Ojo, Pikachu hasia. Pikachuk hil nazake kolpe batean. Dauka Topaz Bolt eta jartzu discard 3 energy from this Pokemon. Baina 300 egiten du. Barbari... ez, joder. Bueno, berdin du. A ver inteligentean. Vale, inteligentea. Jende gutxik indun jokaldia da. Baina, alde daukadana, Miraidon edo Zapdos. Miraidon. Vale, alde daukadana da, claro, latiaz jarri dit, baina eske neri ez dit kostatzen kentzea. Orduan jarritzak edo berriro. Osea, hilin behar dit. Vale? Hor movida, eski latiaz hor da klabea. Horiten dit, eta joitzen dit. Osea, berez, latiaz gabe joitzen dit. Baina, eski hilin behar dit karta hori. Bestela, denbora guztien egin dezaket. Orduan, oso inteligente izan da hori ateratzen, baina ez du erasotu. Daka, hori atera behar dezu erasotzeko, bestela ez du zentzurik, porque neri, eski literalmente nik ez daukat kostorik hori kentzen, orduan. Vale, osea, ez dut ez da turnoa da altzen. Vale. Horia, satisfakzioa emantzian, ulertu nunean, nola funtzionatzen zuen horrek satisfakzioa emantzian, porque, kao, ni nator ez eraz jakitetik, esan dut bezala. Eta, oso satisfaktoria da, jokaldi hori. Oraindik ez diate, ez da izergatik, ez diate hil, latiasik. Nik ez dut ulertzen. Jo, esan nahi dut, izan barko luke, lehengo erasotzen dezuna. Ez? Porque es que mate dik esto ventaja bestela. Berezeki energia atera balin badet, energia balin bokat maian. Joder, es que... A ver. Energia balin bokat maian, emate dik kristo ventaja. Orduan, Vale. Oain no. 1200 gauza hau kristal eukitzetik gertu. 1250 dauzkadanean, diruinez dago, eske ez da truko bat, porque berez, ez da truko bat. Baino dago movida bat, dala, kristalekin erosten da mazo bat, mazo hori ezakit lehengo aldian, baina bigarren aldian minimo, ja, karta horiek baituzu, orduan ematen dizkizute gauza hauek. Kredituak. Eta kredituak zertako dira? Pues kredituak dira erosteko edo desblokeatzeko karta espezifikoak. Joko hau diru gabe dijo, orduan. Osea, hemen daude gauza asko, baina ezin dezu erosi. Ez kristalik, ez krediturik. Hau dena jokatzen, desblokatzen da. Orduan, sartuko nezen hemen erakusteko. Adibidez, hemen Miraidon vitaminatua. Eski izenak pixkatola dira, baina. Orduan,
hau adibidez ez daukat, vale? Eskuak abiliex, dakat bat eta bi behar ditut. Orduan, hemen jartzu behar dituzu 600 kreditu, eta dazkat 350. Orduan, behar ditut beste 250, desblokatzeko karta hau, eta ukitzeko ja karta hau ere jolasteko moduan, eta hemen pues, falta zaiten bakarra desblokatzeko Miraidon bitaminatua. Vale. Orduan, pues, posiblemente hori ingoet. Vale. Orduan, hortarako bi gauza gertatu behar dira. Edo, irabazi behar dut partida bat, eta horrela 250 puntu azkat, eta horrela emate dizkate kristalak, eta desblokatu ezaket, edo 26. mailare iristen naiz, eta emate dizkate kristalak, eta desblokatu ezaket. Orduan, bi gauza horiek, vale? Edo zer gauza gerta diteke. Orduan jolastin barret. Osa, basikamente horregatik anokordu zait, porque nola jolastin behar nun, hau egiteko zen, bueno, pues, probatuko berriro jolasten zuzenean. Gaina, neukan gogo aspalditik, hasi nintzenetik pentsatzen egiten epileptrik, jolasteko gogoan egan, lehengo behar nun mazo bat, edo kartapilo bat. Eta lortuet, oaindikan hortxe ikasten, lehengo hau ondo batea zait, baina baita ere besteak ez dulako jakin jolasten. Ez que, latiaz uste berria dela, orain ateran karta bat, ez nago seguro, baina uste baietz. Eta igual orduan jendea ez da enteratu oraindik. Baina eski da, niretzako da, osea, norbait ikusten bali maia jolasten. Miraidon ex batekin, lehengo latias encontradas, ¿no? Porque es que vamos, ematen dio Cristo ventaja. Ez. Taula, xe. Vale. Raikou ez tetasko erabili. Vale. Hau te barkoet. Molestatzen dit eukitzeako karta bat ez deten asko erabili. Bueno. Oaintxe kartak oso gaizki ez daukadalako ezerrez bi energia azkat, txienpau ez dut kontrolatzen, ez dakit zer egin dezaken. Osa ez dakit bere mazoan zer egon daiteken. Joder, kartapiloan zer egon daiteken. Ez que, oitu behar da, oitura genola dian, tio. Osa, nik beti mazoa esan dut da mazoa. Mino, euskaraz kartapiloa da, pues kartapiloa. Baina, oitu, osa, askotan esango dut mazoa, porque nik bizitza guztiara mazoa esaten. Baina, bueno, osa, etu nizela zuzen esaten. Baitere, hau da baitere modu bat oitzeko, hortara. Eske ni nerekin ez dut hitze. Osea, literalmente orain nerekin nago hitz egiten, bale? Baina zenet, ni bali banago salan jolasten, ez nago komentatzen altuan, bale? Ordan, ondo dator horregatik ere. Bale, Ursaluna oso guai dago, baina eske eskatzen du energia asko. Eta Iron Hand sin dezaket, Latias sin dezaket, baina Latias esan deten bezala bigarna bankuan, Bigarna bankuan. Magnemite hori indikan oso gutxi erabiliet, Magnemite eta Magneton uste dela, bere evoluzioa. Iron Hands ez queda nire espazio segurua. Bale, bain, honekin, hau da klabea, osea, hemen segun zer ateratzen dan, atera ditezke batetik 3 usteet. Bi, egia esan, super ondo. Oso ondo dator. Zen, oain honekin. Jolastu ezaket Raikoura, edo jolastu ezaket Iron Handsera. Ez dakit onden egiten, Baina, printzipioz nire ideia da Raikou salduta ustea. Galdu ingoet hori, porque ez bali maukat lateaz ezin dut kendu, edo, bueno, kendu ezaket, baina behar ditut bi, behar dutelako laugarren bat, Iron Handsentzako eta aukentzeko bat, bi behar ditut.
Ez da hurrengo turnoan gertatuko. Ez da hurrengo turnoan gertatuko. Eta ez dakit txinpaok zer egiten duen. A ver. Gaizki, tio, gaizki. Ezin dut, txenpao interesgarria da, eta inezake min asko, dirudinez. Zein da arazoa? Pues behar dula energia urdina. Nik ez daukat energia urdinik, zero. Vale. A ver. Bueno, ¿qué tengo esto? Zaurituko dit asko. Hemen arazo badakat, zaurituko ditelako asko ez bait hiltzen, igual hilingo dit. Eta ez daukat ezer jokatzeko, ez daukat ezer gehiago. Vale, Baxcalibur, rojo, Baxcaliburrek jogitzen du asko. Ze egiten du, ez da azki? Asaften da zulek? Ba, chaval. Buf. Bos, partida hau galduta akat. Osa, galduta akat. Hemen, problema da, a ver, Nestbal eta Bravitxan. Bai, hemen problema da, nik ez dakala bankua. Nola ez daukadan bankua, oso zaila ez erregitea. A ver. Eski ez daukat bankua, eta okerrena da, ez daukadala ere ez. Ezin dut ezer egin. Ez, partida galduta dago. Ojo. Ai, ez zituzten erabiltzen, Jo, pues, datorkit superrondo oraintxe bertan karta hau. Bueno. Osa, mazo hau oraintxe bertan parti asko galtzeko dago, Erdi superagroa dalako, erdi ezaguna dalako, bueno, eren bat superagroa dalako, eren bat ezaguna dalako, eta eren bat edo igual biren. Oa indikan ez dio dalako guziz trukoa hartu. Osea, karta honak datorzkianean manejatzen naiz. Latiaz goiztiar bat atera zaitenean manejatzen naiz. Baina naiz oso karta batzun oso dependientea. Ez dakit beste kartekin ez daukat horren besteko soltura jolasteko. Eta, hori problematikoa da. Eta, txienpaok kristona liatzen du. Eta, ezin dut erabili, porque
Mio ezin dut erabili porque honek behar du energia ordina, nik ez dakat energia ordina. Bueno. Hola, xe. Hilko nau eta bukatuko partida eta listo. Lortzen balin badet, behar deten ezagitela zenba behar deten, baina lortzen balin badet. Edo behintzat gerturatzen jutea, ateratzeko kristalak eta mazoa hartzeko, pues... Ba, hoi, egin da ona. Baina, a ber... Behiratzen nago, a ber, txan, jatxiko diota hotxa. Behiratzen nago, a ber, nola di joan zuzenekoa. Vale? Bueno, principioz, bai joa. Ez dakit entzuten da, baina, claro, eske ezin ez jarri ez entzuten. Orduan, pues, bueno. Pentsatuko du baietz. Bueno, pues, ya está. Hau hil nazala eta ja bukatzen da. Eta listo. Ez que kontua konzeitu daiteke, osea, esan dezakezu etxidet. Esan dezakezu etxidet eta listo. Banoa. Baina gorrotuet kartau, baina super fuerte gaina. Esan dezakezu hori. Ze gertatzen da? Ba, uste detela, hau ez nao seguro, Uste det, horrela, gutxia, osea, esperientzia gutxiago irabazten dezula. Eta ni oain partida hona jolasten, esperientzia irabazteko, orduan, ez egin interesatzen errenditza. Kabagia da, ez diotela ez da sari bat kendu. Eta sari bat ez kentzea... Osea, horrek ere esperientzien eraina eukiko dulako zen edet, Pentsatzen dut. Osea, pentsatzen dut, gero da, osea, bost sari hartzen baituzu, eta besteak 6rekin irabazten delako, bost sari hartzen baituzu. Osea, hau, hemen dago, sarien, zera, eta hau da atzera kontua, bale, orduan. 0 izten danak irabazten du. Ba, pentsatzen dut, orduan, bost 6 geldituta, osea, 0 bat, hor, pantailan, pentsatzen dut askoz puntu goi irabaziko dituzula. 0-6 geldituta gaina. Ez da egite, baina igual ez, Osa, hori da nire logikak esaten duen zerbait. Eta hola, xe. Bueno, ba, beste da galduet. Enda horretan bar... Joa indikan aurrutitzakit, baina... A ver... Ojo, honek igual baliezake. Ez que ez nago seguro honek zesari ematen duen orain, baina... Onda 50 eman dizkit, osea que oain berriro, onda 50 da, geldituko nintzateke 10 oa indikan faltetuko litzake. A ber zerbait hobetu nizakean. Asko hain ez jolesten, oia esa. Osea, peinrollo hartuta, grazioso da.
falta zait asko ikasteko, baina. A ber, ze ekartzen duen. Ni interesatzen zait, hau, Mulligan. Ez daukat Pokemonik, orduan berriz, hori, hemen jartzen duena. Kenduko izkate karta guztiak, eta nertuko dituzte, bale. Pues Miraidon. Ez nao guztiz konbentzituta. Baina, bueno, Ursaluna aterakoet, baina ez nao guztiz konbentzituta oraindik, Hiru energia ikusi behar ditut. Eta bi ikuste ditut, eta kontua da, hirugarrenak igual, denbora asko tardatzen dula ateratzen. Orduan, bueno, berak ere dauka Moltres bat, ojo, ability hau oso guapo dago, If this Pokemon has any fire energy attached, it has no retreat cost. Osea, ibiliteke sartzen eta kentzen goga ematen bezala. Zeratik jarri ezu Arroite galtzen badu. Artiskat horrela, nik esatea ez galdetu horren jendea, baina norbaite galdetzen badu zeratik daukazu inglese zeneko, azteko goga emateitelako, bigarna. Oso interesgarria da. De hecho, niri gustatzen zait kartak eukitza inglesez, baitaren magikeko kartak fisikoak dauzkat inglesez. Daudelako edukisortzaile pila bat inglesez. Tola enteratzen ze kristu esatu den. Bale, pixkat liatuko diot. Eta sartuko da. Vale. Orduan hori, gustatzen zait inglesez. De hecho, ari naiz pixkanak abengo gauza da, baina ari naiz mazo hau konkretuki fisiko egiten baita ere. Ez que, oain zergatik jartzen du 260 honek. Ez du lertzen, osea, ez dut ulertzen nola igotzen dian horren beste. Ez dut ulertzen. Eta nahi dut ulertu, porque eski garrantzitsua. Horrela nahi dezunean igotzeko ez, baina ez dakit. Bueno. Kamen ezen zerrein, hasi da. Bari, eta nago egiten mazo hau, Miraidon EX inglesez. Porque horrela, oitzen zea askoz errexeago. Mazora. Ikusitzen zekezu eduki sortzaile pila bat inglesez. Eta baita ere, paginetan eta horrela, bueno, badaude paginak itzultzeutela nahi ezun hizkuntzara, baina ikusten dezunean, edo YouTubeen, edo dana elako, edo zein lekutan. Ikusten dezunean mazo bat, edo Redditen. Ni eske Redditen esko biltzen naiz. Redditen ikusten mazo bat, hor, errez jakin dezakezu, ze karta behar dituzun. Hizkuntzaz berdina denean, jalioa handiagoa da. Orduan, pasori. Lehen gelditu da horrela, ez dut uste, berriz hartatuko zaitenik, lehen gelditu zaitu horrela, eta 0 minutura arte junda geisten, eta ez gertatu, retiratu inaiz, eta galdu indet partida. Esango nazu nola kristo galduten partida, egon naiz nik itxoiten, bera 0 minutura jetxe arte. Eta ni retiratu naiz, ja 0 minutura iritsi danean. Osa, 0 segundura esan nahi dut. Moltres dauka, Charmander dauka,
honek euki dezake momentu batean Pidgeotto dauka, Pidgeotto momentuz. Euki dezake momentu batean sekulako piztiatzarrez betetako maia. Ni naiz, vale. Vale. Y ez dakit interesatzen, eski karta hau pizkat engañosa da. Each player shuffles their hand into the deck and draws 4 cards. Alegia. Kentzen duzu esku guztia eta nasten duzu eta 4 karta hartzituzu. Nastezu karta piloa eta 4 karta hartzituzu. Hori, ondo eta eltzaizu edo gaizki atera eltzaizu eta alderantziz besteari. Osa, igual besteak orain karta mierda batzu ditu eta de repente dazka kriston kartak. Ordu hor kontu zibili, berda? Tranqui. Iron Hands ez dakit jetxeten, así que bazpa, jetxingo bet, eske niri gustatzen zait hori. Eta Mireidon berriro. Bueno. Bai, jetxitan ikan. Bueno. A ver, orain, igual, komeni zait. Ba, me la juego. Venga. Igual gaizki atera, Baina... O sea, igual de repente zaukat energía eta... Vale, bakat. Perfecto. Oso ondo, super guapo. Perfecto. Ezin zoriontxoago. Oaina baterako, Bueno, bat bakarrik, Honek dauka... Honek dauka... Behiratu goiko... Osa, kartapilaren goiko boskartak eta... bi energiara arte jarritzakezu bankuan dauden Pokemonetan. Gero besteak nastu eta jazta. Orduan behiratzezu goiko bostetan, bale? Eta horietatikan bi energia gehienez hartu itzakezu. Usten uniru ziala, bueno, ondo. Vale. Keske haineiz azalpen asko ematen, eta harinez pixkat partidaren ritmoa galtzen. Osa, ritmoa esan nahi jartzen izela hitz egiten, eta de repente daukadela kontadorea. Baina, bueno, momentuz ez noa gaizki. Osa, a ber, egia da, bankuan energia super gutxi dakatela, Bankuan daukat oso energia gutxi. A ber. Usted nere jugada ondo eta zaitela. Vale. Usted nere jugada ondo eta zaitela. Zen bea gelditua bastante blokeatuta. Orduan igual onna izan da. Zera, epailearena. Lareun da irurogei. Zeratik aka lareun da irurogei. Ez ez dakit. Baina superrondo atorkit. Vale. Hau, ez dut... Supone superkarta nadala, baina ez dut jakin ondo egi erabiltzen orduan. Bueno. A ber, hau pixkat kematzen nahi zait, zen aizait geisten batekoak... Vale. Vale. Ez dut ez errezan. Aizitzan geisten batekoak eta batekoekin kentzen diozu puntu bat. Honek 2 puntu ematen ditu. Baina, klaro, piztitzarra da. Osea, dokan ni baino askoz bizitza gehiago. Masakratu ingoit orain. Eta... Moldres atera du. Vale, bizirik nago, guai. Guai, jakin nahiko nuke, ea... Zeratik dakat. Ui? Claro, ezin dutela... Joder. Ezin dutela erasorik egin honekin. Vale, Iron Hands.
Ai ama, ez naiz konturatu, ze tontoa naizen. Ai ama, ze tontoa naizen, ez naiz konturatu. Inditut bilia da, bat, uste nula aldatu nezakela eta ezin nun, eta bestea bost order bat neukan, eta bost orderarekin pikutaratzi joan. Bueno, aldatu behar nun detoaztoa, segia da. Berdin du. Baina bost orderarekin komplikatzen zitzaion. Bale, orain inditzazket bi gauza. Bat da, erasotza honekin. Ui. Ez daukat, horrela. Nik uste nun banekala. Bardun bost order bota berdiot eta hau hartuko eta. Vale. Vale, pues oin, hau, claramente, berdet. Nere jokoaren parte superzentrala da. Oain, honekin, karo, ezin dut zer egin. Ez dakit zergatik zazki, baina ezin dut zer egin, bueno. Ba... Vale, perfecto. Ba, ondo atorkit. Osea, ez da para nada jokatu nahi ezuna, baina ondo atorkit. Zergatik, porque hemen utxune bat behar dut. Ta nola lortzen da utxune bat, pues bat hiltzen. Pues ja, joditu dit. Ja, joditu dit. Bueno. Buah, chaval. Vale. A ver. Vale, ona, bentzat funtzionatzen du. Vale. Vitality Band, baina eski Vitality Bandek zerbait ingo du hor. Zanaet, jailda nago. Zamp dozi botako jotu. Eta Electric Generatorrekin, a ber zerbait ez eman. Claro, eman aldizu 0, eman aldizu bat, eman aldizu bi. Bueno. A ber, honekin erasogarri gelditzen da. Erasogarrik esan nahi du hil dezakeala? Ez, baina Miraidonek erasoa ezake hil dezake. Perdón. Bueno. Kosto altua? Bai. Honestamente bai. Partida irabazteko aukerak dazkat? Ez. A ber, zerbait horrela magikoa gertatuta, igual buelta handi bat eman dezakela, baina eski ez dut ikusten ez errez, porque hemen dauzkat, energia daukat oso kontzentrauta honetan hilingo dela, eta honetan daukala ia bizitzarik, orduan. Da, besteak oraindikan eraikin behar dira, ose, ez daukat energiarik, turnoak behar dituzte, eta turnoak dazkat, pues ez dakit, porque Pidgeotex ateratzen balin bait, IX ateratzen bait, egun da hogei, ez dakit, ikusikoa. Ez dut ezagutzen bere mazoa, orduan, ez ditut ezagutzen mazo gehienak. Orduan, igual de repente gelitzen da, lehen jolasten nengon, eta niju nahi zor, nahiko galdutzat neukan, eta de repente tipoa utzi alternatiba gabe, eta raiatu eta zeitu du. Orduan, bueno. Ba, kasi nahi Miraidon hiltzen diatenean bezala, oza, bain hiltzen diatenean, esan dezaket, eta niko nahi zer egiten dut. Eta teorian, Miraidon hilko diate, ni irabazten egonda. Baino, partida galduta.
Baina, eski berandu. Osea, hau, goiz, superondo oain. Oain jarko naiz. Irabazten. Batzutan posible da, baina ezin Iron Handsekin egiten da hori. Ezin da miraidenek ez du egiten, baina ez zergatik pues, mitiko esaten duzula, pues igual fallo egiten du eta ematen dit bat gehiago, baina ez da gertatzen, claro. Eta orduan, pues Pikachu ez dit ezertarako balio, nik daki ala. Ez que, dauka eraso superpotentea, baina eskatzen du asko. Eta eskatzen du 3 energia ezberdin. Horrek esan nahi du 3 energia ezberdin sartu behar dizkio dela. Karta hori bakarrik erabiltzeko. Eta barbaria bat iruditzen zait orduan. Ez nago aukerarik ematen, ez dut erabili. Realki ez dut erabili. Erabiliet, pues hori, eukitzen bankuan, baina ez. Dauka, efektu bat, bueno, euki ezakidan. Ezakit berak berez daukan efektua. Dala... Bi, habla denbora pixka diratzeko gutxi, baina... Ez, dauka efektu bat, eukizak efektu bat, dela bankua hunditzen dula. Eta jarritzazkezula 8 Pokemon. Oain 5 eukitzazkezu, gehienez. Eta pues, batzutan ondo dator. Baita ere, igual, estimulo gehiagi dauzkazu, porque 8 Pokemon baituzu, juteak kudeatzen, zein eman energiak, zen, igual, energia tipo ezberdina dezkazunean, igual hori erresagoa da, porque batzuk blokeatuta geldituko ja nola itzateko, baina eskikao, nino elektrizitatearekin bakarrik. Bueno, berez, lightning deitzen da, ez da electric, da lightning. Bea, bueno, nik elektrizitatea ditu dut, así que... Bueno. Turno bat irabazin ez daken. Bat. Eta hemen, pues, abartuko et. Apixkat aguantatzeko esperantzarekin, baina... A ver, Electric Generator, eta... Uy, ezaka... Bueno, pues hau, baina... Ez dioten mango erabiliraik. A ver... Ez nago urruti, Ez nago urruti. Nire hori ingoet. Ingoetena izango da. A ver. Zerrat. Eski ateratzen bali mazait. Ja, bueno, bere no. A ver. Eski menez du zerrez jartzen zergatik ampliatu daiteken. Vale. Nire saiak ere izango da. Pikachu hau eustea, eta hurrengo txandan Iron Hand sartzea.
Eta bira, gertatu behar dena, gerta daila. Ez dakit ze pasatukoan. Osa, igual krujitzen hau, igual ez eskiz dakit. Osa, literalmente zero dakit. Gertatukoan az. Usted galduta dauka dela partida de todas, zen gero hau etorreko zait, eta hau ezingo honekin, ezingo zer ez egin. Baina, pues igual esperientza puntuak baitut. Vale. Vale, efectivamente. Ouch. Ouch, honekin irabaziten nun, Osea, energia bat gehiagorekin irabaziten nun. Usteet. Bai, irabaziten nun. Zer rabia. Bueno. Zer rabia. Hori kriminala izan da, Hori izan da oso kriminala. A ber, orain, bi aukera azka. Edo hiltzen hau, edo ez nau hiltzen. Zanaet. Probablemente hilko nau. Ez, a ber, oso ondo jokatu. Horrek nahi duzia lehiltzen, Baina oso ondo jokatua, tio. Pikachu neukan hor zauritua, aldatu indit, eta ogain hilingoit. Vale. Ados. Baina egia esan hola galtzeak plazerra plazerra. Zakit galtzeak plazerra ematen du, baina sentsazio ematen dit jakin detela zertara jolasten dengon. Egin detela gutxi gora bera nahi nuna egin detela. Gero bukaeran ez da gertatu nik nahi nuna, baina konforme nahola jokatutakoarekin, vale? Ez dela izan... Vale, oain ningoet trukoa... Bueno, trukoa, trukoa, ez que da trukoa, hola da, eta jazta. Jun behar da, 2022ko, ez que unegatik emateu trukoa dela. 2022ko uztailera jun behar da, vale? Baina ez da berez trukoa, jokuko dinamika normal bat, pasakezuk, badakizu hori egiten dezula, pues onuragarria delako zuretzako. baina berez jokuko dinamika normal bada. Vale, que ontan ez dit balio, Bueno, asko gelitzen dira irun, así que ez, ontan ez dut ez errezateako. Bigarrenetik aurrera da, vale. Bigarrenean, hemen, ateratzen da. Bigarnean desentetan aterako, Hauetatik desentetan aterako, Azkenen, lau eukitzakezu, karta gehienetan lau ale eukitzakezu, eta laugarnetik aurrerako bakoitza emateizkizute kredituak. Orduan hemen, ateritut 80 kreditu. Gutxi, galdetzen badia zu. Baina, egia da, urrengotik aurrera asko aterakoitu dela. Vale. Zegon. Gaina ez du balio, ja, Bueno. Aize erosten kartak ez dutenak ezertarako balio, ja.
kadukatu bezala egiten dira, bale? Kartak, errotazioak daude, eta orduan estandarrera jolasteko bi modu daudelako, bat da, karta guztiekin, eta bestea estandarra. Eta estandarrera jolasteko azken kartak jolastu behar dituzu, edo, bueno, kondizio konkretu batzuk betetze dituztenak, eta urtero retiratze dituzte karta batzuk. Eta seinale hau balin baukate, esan nahi du, ezin diala jolastu gauk. Vale. Miredon vitaminatuan zegoen karta bat, ez nahi du horretzen zen, hau. 600 behar dut eta azkalaren dago. Gerturatu naiz, baina no indikan ez nahi ziristen. A ber, zer gehiago indezakean. Hemen ere baneukan zerbait. Izenak ez dizkien jartzen, Osea, nire izena dakan bakarra epileptirk da. Joder. Bale, hau hartuko igual. Ahora. Vale, dusknoir hartu ezaket. Hau. Eun baitaria. Ez que, euneko asko erostea batzutan ondo dago, baino pixkat birria sentitzen dut egia esan. Oain, gelditu naiz pixkat helburu gabe. A ber, hemen bazegon bat, entei. 2000 boston, claro, eske 2000 boston. Hau, beste mazo bat erostetenean berriro, zen beti erosi behar da mazo berdina. Mazo berri bat erosteakoan, edo irugarnengoan, ezakit, bigarnean edo irugarnean dan, ja, emango izkiate kristal asko, eta horrekin ja, bai, desblokatu daitezkela karta hundiak. Usted 4.000 matera iristen da, orduan, 4.000arekin karta hundiak hartu daitezke. Vale. Hemen falta zait Pikachu EX bat, 1.200, eske. A ber, hauek agian hartza aukera bada. Trainerrek daukaten gauza bat ona da denetarako balio dula, orduan denak baituzu, gero beste mazotan sartzeko ja ez daukazu arazorik. Pokemonak behar dituzu, baina trainerrak ja ez. Ikusiko bestea. Eske mireidon vitaminatua ez dakida, no? Dago bat, dauzkala energia ezberdinak ez dago. Dauzkala energia ezberdinak dala konkretuki, hau izango. Bai, hau da. Hau da, Pikachu ateratzeko. Pikachu jolasteko. Eta, vale, falta zai justo Pikachu bat, vale, perfecto. Hau ingoet igual, porque hau ingoet zen interesatzen zait lortzen baet, lortzen detenean, pues... Vale, eta oin hau. Osa, hemen, falta zaituan, bakarrik, Pikachu. Eta hau izango litzateke, nahiko mazo berdina, bueno, ez da mazo berdina, baina ideia pixkat antzekoa, egia falta zaitela nire pieza klabea. Eta dago magneton eta magnemite. Eta magnemite mierda bada, magnetonek dauka gauzan bat. Eta overball discharge. Eta honekin txanda bakoitzean 3 energia karta hartu itzakezu deskartetatik eta gehitu Lightning Pokemonei. Nere guztiak. Bueno, ia guztiak. Kasu honetan. Eta hori egiten duzunen hori bai egia
Pokemon hau hiltzen da. Dago modu bat entzun nion norbaiti. Ez hiltzeko, baina ez nez gogoratzen, osak ez dit balio zertarako. Vale. A ver. Beiratuko goza bat, eta jarrituko dut. Lasten. Vale. Vale. Orduan. Jarraituko jolasten. Oain egia da, beste lasaitasun batekin hola, zen, nago, 1200 kristalera oso urrutia hola, orduan, bueno, lehen pixkat puxeatzeko ze oinekan, zen, azkenen, oso gutxi gelditzean. Oain, a ber, pues hemen, hau ezin da ikusi. A ver. Bueno, ojo, ez 29 iritsi nahi dut. Hau momentu bastante klabea da, 29 iristea, así que igual horre arte bai egin dezaket. Eta zergatik da garrantzitsu 29 iristea? Pues dazkaleako sobre totxoak, ustez 8 sobre 9 kartakoak, Sargin Sparksena. Eta zertatza Sargin Sparksekin? Pues azken atera da nadala, orduan, jolasten dezun bakoitzean, emateizute, bueno, askotan emateizkizute sobreak, vale? Eta ni bezen kalentatuak izan bazate azken egunetan, pues dauzkoze 184 karte, 184 eta 312rekin egia errepikatu batzuk egon goiala asko, segurazki. Baina bukatzeko aukerak egon daitezke. Eta pues hori guai da. Ikusten dezuenez, oaintxa zinez jolasten, porque hauek oso abandonatu da azkada. Euskat batzuk, baina gehienak dira hola, pak zarrak hartituanak, hemen bai, baina hau izangoa, seguruen lehengo bukatuko tena. Oita, a ber. Eta hau ere igual. Hortxe. Gio dago bat, dala, hau esatute dala ere oso ona lortzeko kredituak kartak desblokeatzeko. Pasake, inbardia 1120 kristal. Dala, kasi, mazo hori desblokeatza bezala. Eta hemen daude mazo horretan, baina askoz karta gutxia, orduan. Hemendik gehiago atera iteke, baina eske hasieran behintzat kostoa handia da, porque oain dakat 0. Da euki behar ditut 24 karta, eta karta bakoitzetik 4. Denbora da. Orduan ez dakit hor sartu ez. Esateute, luzera hobeto dela, baina eske nire arazoa joko honekin, gustatzen zait asko, uste nuna baina gehiago gustatzen zait. Bino nire arazoa da, eske ni naiz inoiz izan Pokemon zalea. Eta sartu naiz, memeagatik, kasi, epileptriken mirragatik. Beste lehen nintzen sartzen. Eta orduan, ematen dit, beldurra, beldurra. Ez da, beldurra ere ez, baina, esartzea, hemendik ezakitzen baden morara, super guapo izango da, zen eski igual hemendik ezakitzen baden morara ez nago jolasten, ja. Edo bai, eski ezakit. Oain txinao, momentu horretan, nezula ikusi. A ber, benetan kalentatu zean, edo
Bi astetan pasako zaizun. Egia, bi astetan pasatzen malin bazait, gero edozein momentutan berrartzeko, jarnizela puntu batean, beste edozein momentutan berrartzeko superrondo, porque ya maz asko ditut, eta nik magikera jolasteko, beti jolasten dut, Explorerren, zen Explorerrek dauka gauza don bat, nahi asko gustatzen zait. Eta da, ez dela denbora dependientea. Jolastu zakezu Explorerreko kartekin, gaur jolastu zakezu, oin dela bi urte jolastu zen dezaken, da hemendik bi urtera jolastu zakezu. Ez dia kadukatzen. Baina, en cambio, estandarra bai. Orduan, ez naiz estandarren oso zalea. Baina hemen ez dago, dago aukera bat, baina ez dute aktibatu oraindik. Orduan, oraindik dago estandarren mierda, eta ez gustatzen, ez naiz berezik ifana. Vale, lehen oso garestia atera zait. Ez dakit garestia atera zaiten, baina nabarituet, falta nula. Ez agi garestia nitza, igual ez da garesti. Baina faltan nabarituet. Zenaet, agian galtzen un berdin. Baina bai, momentu bat egon da, miraidoen aldatuetenean, esanetela, ups, bai, hori gertatu da. Vale, bideo gorrotoet, gorrotoet, super fuerte. Nire lehengo mazoak, zela ematen dizutena. Nik jokoa instalatu nun eta mazo hori neukan. Karta pilo hori neukan. Oso txarra zan. Gehien bat jolastuet horretara miraidon atera arte eta miraidonekin ja jolasten ari naiz. Nik aukeratutako kartekin, nola izateko. Eta bideo fatazitzean beti, eta super txarra, ez gustatzen ez horrez. Da, 60 dauka, gutxi dela, eta bi energiarekin botatzen duzu txampon bat, eta segun zer ateratzen den, edo 30 puntu ditu, edo 0 egiten du. Vale. Horrible. Espxer oso karta guaia da. Hau. Hau da, ni jolastu dut lehen. Ni jolastu dut lehen. Hasi nintzen jolasten mazonekin. Edo behintzat, atera dunagatik, ni naiz literal. Igual, gustatzen zaitau pixkat enredatzearen. Boss Orders oso goiztiarra da. Honek igual gehiago itxen barko luke, baina hemen dauzka bi gauzekin eta jarriet justo ez daukana ezerrez. Enredatzearen, ez pentsa danik. Pixka bat ikusteko, emateiten nahi erasotzeko urrengo txandan ematen ditela, ja. Ojo, Charizard EX deskartatu badu zeukiko dun. Igual hori nahi du pentsatza baitar, baina, ojo, da karta Radiant Charizard, vale. Radiant Charizard nazka ematen dit, porque nik askotan jolastu dut. Nazka ematen dit.
Combustion Blast 250, hori bai. Kriston energia pila eskatzen du. Gutxitan ateraet, porque esan detena, energia asko eskatzen du. Vale, honekin erasetukoet eta Zapdos aterakoet. Vale. Bueno, urrengo txandan aterakoet Zapdos, baina... Magneton, vale? Magnemitez dakat. Es que Magneton berez... Osa, onda dator? Vale. Honek pentsarazten gauza bat. Eta da. Itxoiten diot Iron Handsekin, edo kentzen dut eta ja juten naiz saiatzera prebenitzen. Porque es que igual eizait. Como provokatzen, eta ateako itzerbait, Moltres bat adibidez. Moltresek daka. Bueno. Vale, Moltres hil behar da kolpe batean, baina. Bueno. Iruro. Zergatik indu iruro. Ez que ez dut ulertzen. Debilidad igual. Ez dut ulertzen. Bueno. Vale. Vale. Baina eske horrela ez nago asko egiten, Ez nago asko egiten. Zen hau daukat utxik. Osea, hiltzen ditenean hau, hilko ditela Leicester. Zen gorriak dauka erasotzeko gaitasuna armena. Ojo, Magnemit eta Magneton dazkat, baina ezin ditu sartu. Vale. Arka nine izan daiteke, Graulite ere evoluzionatzen da arka ninera. Izan daiteke. Enao seguro, baina uste baiet. Vale. Beste bat. Jakinduna zein mugitu behar diten. Hiltzen bait, ja galduet. Osa, hiltzen bait, literalmente retiratu nahiteke. Ze ez daukat energiarik. Vale, perfecto, tontoen egin du. Deskarau. Ezakit zergatik egite duten hori. Osa, eski ez dut ulertzen. Igual baukala bere zentzua, baina nik ez dut ulertzen. Rabia ematen du, porque es que kenduko dita hau merezimendu guztiz. Egia esan. Eta zenari da, bueno, dauzka 3 energia. Kenduko dita hau eta nik ez dukiko ezer ez erantzuteko. Oain, aberrunek zer egiten duen, Moltresek aber zer egiten duen. Baina behar dut energia ja de ja, eta ez daukat. Zapdos aterako ez gero. Eta eukikoet Miraidon kargatzeko. Ateratzen bali mazait. Energy ez da izan mierda. Energoatzen lehitzen den karta hori. Ateratzen mazait karta hori. Miraidoni botako jot. Eta bestela Zapdos kargatzen jugunez. Baina behar dut energia. Ez dela ikusten. Eta bestea Magnemit eta Magneton,
Ojo. Hau igual... Ez que Magnemite lehengo turno batean sartzea oso nada, oain. Oain sartzeak zentzuaka, tio, pues ez dakit. Buah. Bueno. Movida. Buah, me la juego, Me la juego total. Eta izango da Radiant Charizard sartzea eta hori hiltzea. Vale? Pentsatzen hori dela arrisko handiena daukagana. Ez dakit, Igual hemen partida irabazit. Agian ez, Baina nik ustet ondo asmatu etela. Edo behintzet bere estrategia hortik zijoala. Charmander daka oraindik. Egia da. Eta horrek ere joitu nazake. Baina energia ateratzen ez zaiten bitartean zerbait inberdet. Charmander aterakoit 100%. Eta evoluzionatu ingoit, seguraski. Eta erasotuko nau, eta joitu ingoit. Arrairo irutuko litzadak ez evoluzionatzea. Bale, puntu, baina punturekin ez nazu biltzen. Evoluzionatu inbarazu. Ez etu lertzen. Vale. Eske ojo, Oain honekin miraido negotako jot. Kao, niko hain zin dezaket. Hau hil dezaket. Eta hil dezaket baitare Moltres. Nire falloa. Sartu behar nion honi. Joder. Energia, honea bota izan manu. I'm you very muchekin hilitenun eta bukatzen partida. Galtzen bat nire kulpa. Nire akatxe izan da. Ez naiz konturatu. Vale, ojo. Ez daukat gaizki. Ez dakat gaizki. Iron Hands hiltzen badit ere, zen daukat boss orders bat, orduan, hau Growlite evoluzionatzen badin badit, aldatukoet. Ez daukat arazorik. Bestela irabaziet. Bueno, bestela irabaziet, ateratzen balin bat zerbait. Erasotu ezakena. Kikao. Oain, hilingoit. Ya está, ez? Sonet. Principios. Vale. Oso partida maiera raroa iruditzen zait. Zein nion pentsatzen galduingoet, eta... Vale, pues kristal batzuk. Hemen ere beste kristal batzuk.
hemen... Kartak. Vale. A ver, a lo tonto, lehen behiratu dut eta oso karta gutxi gelditzen zian. Euki behar dut hemen asko, Eunda iruroita maoz, eunda laroita maikatiko. Hau, ezagit zergatik dagoen diferentzia batekoa. Arrazoi bat eukiko dela, baina ez dakitzen da. Vale. A ver. Indetzaket bi gauza. Bat, jarraitu. Eta bi hauek egin, beste hemen utzi. Edakita. Hemen uzten malin badet, nik ingoet, osea, ni jolastin goet, gero. Eta, pasaki igual ez zoren, baina gero jolastin goet. Eta derrigor iritsiko nahi 29 gaur. Osea, eske oso gutxi gelditzen zait, orduan nahiko segurutzat eman dezaket. Agian ez, igual esaten dut, itxingo dut. Printzipioz. Ezakitena da, osea, eske zait iruditzen ere super zirraragarria irekitzea 8 horrea. Igual mierda da. Osa, igual hori da zerbait egiteko sofan botata ezakit. Ez da, nik egin eten edukia, tipo, wow, gaur 50 ez da nire gustatzen zait. Osea, gustatzen zait igual ikustea, baina ez tet nahi egin hori. Ez da, ez ditut horrelako bideoak egin nahi. Ikuste ditut pila bat. Atzo ikusi nun bat, tipo batena, ez dakizen bat kaja erosi zitula, baina kaja asko, tiparen, eukiko du bigarren umea aste gutxi barru, en plan, igual, aste pare baten, eta esan zuen, pues, kriston kalenta hartukoet, eta betekoet, osea, bukatukoet kolekzio guztia, expansionena, eunda lehen ikusi dugu, osea, eunda, a ver, nun zen, Shopen zen, ez zen Shopen. Hemen, eunda lorita maika karta. Eunda lorita maika karta nahi zitu lauki, umea jai aurretik, porque umea jaiotzean, pues, obviamente, umea da, zentrua. Eta orduan, kriston kalentan kajapiloa erosi zituen, eta ibilizan hor, 45 minutuko bideo bat, igual, kaja guztiak irekitzen, eta ikusten sobreak, eta geho sartzen album baten. Dose, ikusten dut, ez dut nahi hori egin. Bale, ordu hau izan da, igual, gaurkoz. A ber, urrengo egunetan nolainen joan, hau betetzen. Eta, a ber. Baina, daukat gogo asko nire izteko, porque eski hau izango da, oza, hau da, 8 sobre totxo eta gero bat normala. Hor karta asko ateako, ja. Eta bereziki hau garrantzitsua da, lehen esan detenerako, nire helburua orain daukala Miraidon, eta Miraidon X vitaminatua dago oso gertu, gelditzaio karta dut bakarrik, eta oso azkar betekoet, karta hau, probablemente hona iristen nahi zenean, betekoet.
Oain ere helburua da Miraidonetik ateratzea. Oain arte zentratu naiz Miraidoneko kartak lortu ditut, oain beste mazoak nahi ditut, ukitzeko variedadea jolasteko gauz ezberdinak. Nere favorita hau izango da, bai. Porque nik gainea, hasi naiz jolasten joku ontara, elektrikoekin jolastu nahi nolako, orduan besteak ikasiko ditut, besteekin jolastuko dut, eta momenturen batean igual izango dut. Pues gaur nahi dut beste modu batera jolastu. Baino nere mazoa, en plan kutxuna, kariñokiko ietena, Miraidonena da. Berez, esan behar dut, neri grazia gehiago egiten zian, zera ora izatea. Zera ora, a ver, no. Bueno, daukat zera horaren mazo bat, eta orduan, hemen. Vale. Hemen dago, zera, a ver. En hartuko, olako baten hartuko. Vale, zera ora V izan daiteke bat, dala, pues, klasiko hau dauka, dala eraso fuerte bat, eta hurrengo txandan ezin dezu erabili. Ontarako behar da zerbait emango izuna gaitasuna mugitzeko kartak. Zen bestela, hau kreston, hau oso penalizazio handia da, ez balin baukazu zerbait mugituko izkizuna kartak, eta orduan latioz da super klabea horlako kartak jolasteko. Bueno, latioz edo estilo hortako kartaren bat, ez zuzertan izan karta hori. Hori bakarri dago, igual hori bakarri dago, Bai. Bueno, pues, neri grazia egiten ditonek, zen Pikachu kenduta, porque jende guztiak ezagutzen du Pikachu, esan nahi, eske nien ez Pokemon zalea, bale? Orduan, basikotatik anasi behar naiz. Pikachu jende guztiak ezagutzen du, bale? Eta bale guai, tal, baina eske sentitzen nun beste Pikachu bat, zala, como, tardu nahi nun pixka bat, bueno, ezagit, atera hortik, ez? Eta zera ora ezagutu nun, beste joku bat zegoen Pokemonekin harreman nazekana, baino etzala Pokemon, eta zegoen elektriko bakarretakoa hau zan, tardun pues kariño hartu nuen, da hau jolasten nun beti. Pokemon Unite, por cierto. MOBA bat. Eta bueno, orduan pues kariñoa bezala diot, karta, osea, zera horari. Eta orduan nahi nun honekin, baina diruinez ez dago gaur egun ez da erabiltzen. Eta orduan horregatik Miraidon. Baina berez nire ilusioa zen zera hora erabiltza. Vale. Hori esan da, porque sentitzen dut, hasi nahizela esplikazio gehiagi ematen, seguruenik inorri ez diten egin porta, baina berdin du. Hemen utzukoet. Eta hori jarraitukoet. Jolesten ere kontura, eta sartuko naiz. Oain etxean bakarrik nago, eta asko aspertuko naiz, así que probablemente bihar. Vale? Ondan horretan dazkat, eta esan diatenagatik, arratselde guztia pasatuko dute horretan, egunero. Orduan, gau partean ibiliko naiz. Do goizean, nagaian, ezagit. Igual goizen ere. Gau partean, segurenik. Eta hori, nahi dunak pasatu, pues pasatza du. Ale. Bau izan da, momentuz, Pokemon Trading Card Game, TCG, Pokemon TCG L, vale? Hau izan da, Pokemon TCG L era jolasteko nire saiekera. Ez da oso desastrosa atera, oza, ondo jolastuet, gustura jolastuet. Ez da izan partidarik masakratu nautena eta nik ez nekila oso ondo zer egin, edo igual egonda, baina egonda gustura jolastuetela. Ondo sentitu naizela. Eta hori, urrengo arte. Ea ze kontatzeten urrengo gunetan. Ale, ondo izan.